Zardinketarie, azerie ta otsoa. Zardinketari bet agertu zen behin, buruen zardin-sarea zardinez betea zuela. Bidean bazaiela harpatu zen azerie, bere burue hilein eginez, lurrean etzanda. Zardinketariek bere baiten. Hirire ailegatzen naizelaik, alkateak 5 bat pezta maindazkit azeri honengatik. Larruek ere zerbait balioko dik, handiki baten lepoko bedere. Pentsatu ta hin. Azerie puztenetik hartu eta txapa, sarean sartu zuen. Azerie, poliki-poliki, zardin jaten hasi zen, ta den-denak irentsi zituen. Sarea hustu zuelaik, kax, ondoan zagon pareta baterat hien, ta burua altxatu zuen. Bitertean, bere buruei mana zagon zardinketarie, alkateai zer erran behar zion pentsatzen. Hartan, azeriek otso bat harpatu ta erran zion. Otsoko, bidean hilein egin diet, ta hau ta bertze gertatu zaitek. Patuai ere hola, ta kuskok, mendiz mendi ibilite baino aise probetxu hobia atrako gukela. Patu zen otsoa hile bezala bidean erdien. Bazkari igotzen zuen bitertean, azerie urruntxeago joan zen. Ze berri zein ote zen jakin nahian. Zardinketarie hirire ailegatu zenean, hiriko etxa nun zagon galdinez, harat hurbildu te sarea burutik jautsi zuen. Hutsa ikusi zuenean, azeri guztie madariketu zituen, ta torri bidetik hin zuen gibelat, zardinek bidean erori ote ziren kustera. Hantxe harpatu zuen otsoa, lehenago azeri egon zen alde hartan, hilein eginez. Otso madariketue, berriz ere hemen! Erranez, zareko burutzi tailarez hezur guzie pusketu zition. Hantxe gelditu zen bide bazterrian, egiazki hile.